Gobela ibaiak 3 zentimetro besterik ez zuen falta alerta horia pizteko. Eta hainbat bizilaguni, normalaen moduan, 2008ko uholde beldurgarriak etorri zitzaizkion gogora. Neguri inguruan hasi den sasitza, lehen bailen garbitzeko eskatu diote udalari. Arratzaldeon Sabia, arratzaldeon Euskal Herria, Getxoko Padura inguruan Gobela ibaiaren ertzean urtero arazoak egoten dira urakanez egiten duelako. Zaude bildurtuta, egunero bildurtuta, eudia egiten dunean. Lorik egin duzu Bart. Bueno, pizka bat, ibili gara, lehiotik begiratzen nire nola zegoen ibaira. Jendea beldurrez dago, euria egiten dunean, ibaia dena gotxitu egiten da. Orduan jendea, lehiotik begiraka, a ver se gertatzen dan. El año que inundó, se inundó la casa de mi novio, todo el portal, reventaron los cristales y tal. Garajes inundados, portales reventados, casas inundadas, con lanchas, estuvieron en Fadura. Bertoko auzotarrek ze diote, ibai guztia garbitu gabe dagoela, belar eta zaborrez betea. Basura pila bat. Sasiak eta dan, ez ikusten zelan daudana. Eta azkenean urak ezin duela aurrera igaro eta ganez egiten duela. Eta horrela ezin dugu egon. Zu dinozuna da ibaiari lekuak kendu diogula. Dana. Eta etxeak egin direla inguruetan. Dana. Ikusi Faduran, dagoan pizinak, jode, txori bat. Da pizina dago ze hor, hori Ibarra izen zan. Txori. Ziurazki hor dago problema guztia, bai. Hainbeste etxe bizitza, hainbeste hori urbanizazio eta dana, eta horrek kalte egin dio ibaiari, eta ibaiak kalte egiten dio guri orain. Zuri sekula etxera sartu zaizu urik? Neri, hiru behatz, bai. Beraz, urduri, larri... Hombre, urduri, etxean sartutzen bazaizu, zuk esango didazu, ez da? Jode, txori bat. Zuk uste duzu reportaje hau sentsazionalista geratu dala, alarma sortzen ari garela? Bai, gainera zue beti manipulatzen duzue. Manipulatu egiten dugulaguk? Bai, Barkatu, ez tozuztango hori mesedez kamaratik kanpo. Hala, guazen kamaratik kanpo eta esan hori.